Beste hamarkada galdua. Eskaintzen digu, Iñigo Urkulluk bere proposamenean orain arteko porrotak errepikatzea besterik ez duelako proposatzen. Europar Batasunak 2020an gomendatzen zuen 103%, ikerkuntza eta garapenean, Urkulluk ez du planteatzen ezta 2030garren urterako. Hamarkada galdua ikerkuntza eta garapenean. Euskal Herria Bildurentzat lehentasuna eskoa da industria eta ikerkuntza bultzatzea. Merezi dugun industria sare sendo eta aurreratua izateko lidergo publikoa izan behar dela uste dugu. Gure programan industriari tarte garrantzitsua dedikatu diogu, benetan uste dugulako gaia oso serioa dela. Inoizko krisirik haundienaren atarian gaudenean, talka plan berezi bat. 1.825.000.000 dedikatu nahi ditugu, gure enpresei likidezia emoteko, arazotan dauden enpresak erreskatatzeko, eta baita ere ondo dauden enpresa estrategikoetan inbertitzeko. Bi herri akordio proposatzen dugu, funtsezkoak diren ataletan, bata, inbertsio publikoarena eta pribatuarena errotzea mantentzeko gure enpresetan, eta behar duten, funtzionatzeko behar duten likidezia bermatzeko. Bigarren herri akordioa ikerkuntza eta garapenean, etorkizunea eduki nahi badugu eremu industrialean, osagai teknologikoa ezinbestekoa delako. Eta proposatzen dugu eragile sozial guztien, publiko eta pribatuen arteko akordio bat, bide horri bat marrazteko, legealdi honetan zehar, 103% hori heltzeko. Bi lege proposatzen ditugu bat, klausula sozialena, gure enpresen osagai soziala areagotzeko, berdintasunean, ekologian, langileen parte hartzeari dagokionez. Bigarrena, deslokalizazioen kontrako legea. Eta azkenik, transizio, mugikortasunaren transiziorako eta industriaren transizio berderako ere estrategia nazionala martxan jartzea.